ikastaroa bukatzeko, hauxe da nik prestatu dudan bideoa. Aukeratutako gaia lanbideak izango da umeekin lantzeko, 5 urteko gela baten egiteko, baina benetan genero rolak landuko ditugu eta kasu honetan genero rolen suntziketa. Oso garrantzitsua ikusten dut gai hau lantzea txikitatik, genero rolek baldintzatzen dutelako gero etorkizunean izango ditugun balioak eta jarrerak, bai gure buruarekiko, bai besteekiko. Proiektuaren izenburua gu bai langile finak izango zen, eta ildo nagusia honakoa. Inauterietarako gaia lanbideak izango da aurten, eta hori aprobetxatuz, betidanik ikasi izan ditugun genero rolak, landu, hauek apurtzeko, eta inauteri egunean rol hauetatik at dauden mozorroak eramango ditugu. Hauekin dantza egiteko, eskolako beste ikasleen aurrean. Helburuak honakoak dira. Ikasleek lanbide ezberdinak ezagutzea, era ezberdinetan landuz, marrazkiak, abestiak, ipuinak, bideoak, korroan berba egiten, lanbide guztiak era berean baloratzeko. Lanbide guztietarako genero bien gaitasuna ulertzea, talde txikietan eta talde handian landuz, elkarrizketak sortuz, bideoak edo argazkiak ikusiz eta bar, generoarekin zerikusia duten hauen inguruko mitoak apurtzeko. Mozorroak sortzea, arte teknika ezberdinak erabiliz, autonomia eta irudimena lantzeko. Eta azkena, inauterietarako dantzaren sorketan parte hartzea, talde lanean arituz, norbere gorputza eta honen mugimendu aukerak hobeto ezagutzeko. Eta beraz, lantzen diren kompetentziak, izango ziren elkarbizitzarako kompetentzia eta norbera izaten ikasteko kompetentzia, eta kompetentzia sozial eta zibikoa eta kompetentzia motorra. Metodologiari dagokionek, ikasleen motivazio eta interesak kontutan hartuko dira, ikasleak izango dira bere ikasketa prozesuaren protagonistak, ikastalde heterogeneotan egingo dute lan, aniztasuna respetatzen duten ekintzak landuko dira, ikateak txertatuta egongo dira, adimen emozionala lantzeari garrantzi handia emango zaio, irakaslearen proposamenak irekiak izango dira, jarduera eta pentsamendu sortzaileak bultzatzeko, eta familiaren inplikazioari garrantzi handia emango zaio. Ekintzak, hasierako fase baten, garapen fasean eta aplikazio eta komunikazio fasean banatuta izango dira, eta bukatzeko transferentzia fase bat. Hasierako fasean azalduko zaie zer egingo dugun eta hauen aurrezagutzak komentatuko dira eta apuntatuko dira. Garapen fasean, genero rolak apurtzen dituen lanbideen inguruko ipuin bat kontatuko die irakasleak ikaslei, eta guztion artean aurretik bete dugun lanbideen zerrenda batean, eta oinarrituz, umeak taldeetan banatuko ditugu, eta talde bakoitzari 6 ume dauden ez talde bakoitzean gutxi gora bera, 6 lanbide egokituko zaie taldeei. Talde bakoitzari 6. Eta, umeek bilatu beharko dute lanbidei buruzko informazioa, hori etxean egingo dute, gurasoen laguntzaz edo tutore legalen laguntzaz, eta informazio hori konpartituko dute eta sailkatuko dute, baina irakaslearen laguntzarekin. Eta, era berean, hezitzaileak ikaslei gaiaren inguruko eta genero rolak apurtzen dituzten marrazkiak, bideoak, informazioa eta bar, sartuko dizkie gelako tabletetan, taldean ikus ditzaten, eta ordenagailua erabiliz eta helduaren laguntzaz behar badute, talde bakoitzak bere lanbideen inguruko dokumentua sortuko du, idazten dakitenek datuaz idatziz, edo bestela argazkiak atxikitu, zerbait marraztuz eta bar. Eta gero, talde bakoitzak lanbideekin zerikusia duen mozorroa zelan prestatuko duen erabakiko du, eta prestatuko dituzte, irakaslearen laguntzarekin behar izatekota. Eta gero, komunikazio fasean, talde bakoitzak azalduko die beste taldeei zer ikasi duten, zer lanbide egon diren lantzen, eta zelan egin duten mozorroa. Eta transferentzia moduan, jarri dut, hausnarketaren bidez planteatuko zaiola ikasle taldeari bizitzaren zein beste arlotan den aplikagarri ikaslean eta ikasitakoa. Materialei dagokienez, lanbideen inguruko argazkiak, bideoak, ipuinak eta bar, eta gero mozorroak sortzeko materialak alden heinean birziklatuak, eta hilabete batean lantzeko izango zen, eta ebaluazioa, irakasleak autoebaluazio bat egingo du errubrika baten bitartez, eta ikasleak ebaluatzeko, ikasleen autoebaluazioa izango da semaforoaren teknika erabiliz, heteroebaluazioa izango da errubrikaren bidez, eta koebaluazioa egiteko emoien teknika erabiliko dute.